Bueno, honek ere iritsi beharrazeukan momenturen badean, eta iritsi da, euria, hauxe da, udako eguraldi tropikala, esango dugu Euskal Herrian, baina ez dugu humorerik galduko, lasai ez da badez bada, aterkirik ere. Gora euria, gora bihotzak, gora enbeita, gora Maritorena, gora Galartza, eta gora San Ferminak ere, zeia Iruñeko udaletxeko balkoitik, pun, bota haute txupinazoa, eta guk ere nolabait hasi nahiko genituzke gora bihotzak saioko gure San Fermin partikularrak, eta horregatik udaletxeko balkoira zehazki ez, gertu dago, baina parte xamar geratzen zaigulako, hemen goiko balkoira bidali dugu, miren Nogales, Gabon! Gabon, hau egun ederra, euria ari du, baina hemen gaude, bai hotxe zarauzko balkoi elegante hontan nao, eta nik pregoia eman nahi izan dut, zeirute zaizue. Izango zara txupinera gaur Nogales? Txupinera gaur, eta espero dut egun ematen zestoako festetan nahi izatia. Esan da geratu. Baina gaur hemen zarautzen botakoet, eta prest altzaudete. Bai, aterki polita dazkazen. Hemen dakat, zuzidila ez, baina... Hitz batzuk aurretik esan, zerbait, aldarrikatu zerbait. Guantxe, hitz batzuk esango ditut. Bueno, asko maite zaituztetela, eskerrik asko etortzeatik, oso guapo eta guapa zaudete, pañuelo gorri horrekin, eta nola ez. Gora San Fermin eta gora bihotzak! Ai! Asmoa da, miren, asmoa da orain hori, eman buelta. Pum! Juhu! Gora San Fermin! Gora bihotzak! Bueno, baita ere, San Fermin deskafeinatu xamarrak azitezkigu, baina, eta hemen, euritan dantzan hariko gara, eta nahiko nasai, zeari du gutxi. Zakit ikusi dituzuen Gasteizen eta ze irudi bildu dituzten, botatzen ari da toki batzuetan, majo desente. Txingorra. Bueno, hemengo San Ferminak ere hasi ditugu, miren Nogales konturatzerako izango da gurekin, ze hor goiko balkoitik datorren bidea antza oso laburra da, eta ikusiko duzuen nola begiak itxi eta berriz ere zabaltzerako, inor konturatzerako, miren Nogales, aurkezlea hemen izango den, gurekin batera. Ez dakit badakizuen, por cierto, gaurko gonbidatua nortzuk izango diren, ze... Nogales, aia. Gabon, Nogales, Gabon. Ondo? Oso ondo. Hasi gara. Hasi zioten. Eta hori da importantena. Guazen poliki barrura egitera, neska mutilok, ze aipatu bezala gaurko gonbidatuak izango dira bat baino gehiago, datozelako talde batetik, bilagun, gozate gitarrak, triki. Gabon, hau egun ederra, euria ari du. Baina, gora bihotzak! Aterkita guzti! Hala, gora San Fermin. Gora San Fermin, viva San Fermin, gora bihotzak, eta gehiago ez dezbotako, holako, itxaferoik. Ezkontzetan beti izaten da, bat, bota gabe geratzen dena. Ba, ni naiz. Ba, gaurko ezkontzan, justu zura izan da. Ni naiz. Oiana Maritorena, Gabon. Jarreraz jatorra, Ilez Morena. Bueno, Era ona, Onintzaen beita, etorri da baita. zelan pareute gauzen. Eta Iker Galartza. Zirkoa eta zirtoa. El río, Arturo hontan. Begira. Hasi, salten. Hori eta batzoia. Gabon, naiz zuekin behon, hain itzalako orgoian... Bai, ari zinen, zure festari. Baina, bakizu ez da, uda da, eta udan zer dazkau? Euria. Eta festa. Festa ugari. Eta oantxe bertan dauzkagu bi festa hemen. Iruña eta Bilbo. Festa eta festivalak. Festa eta festivalak. Festivalak BBK Live, nere amazo dugu hor, eta bestia Arrilla eta Ander Elordui. Gabon! Nere amazo, ze ambiente daukagu, Bilbo aldetik. Gabon, Julen, gabon, miren ikusten zuleok, Bilbon BBK Liveen gaude, gaur hasi dalako festivala. Orain arte eguraldi hona zegoen, baina jada euri pixkat hasi da, bueno, gu hemen egon gara, beraz, euritan dantzan, taldeak hasi dira jotzen orain M83ren kontzertua dago, lehen Amaia eduki dugu, kartelera luzea dago, jende asko iritsi da lehenengo eguna izateko, jende asko aurre ikusten da aurrengo egunetan gainera. Gu hemen geratuko gara zuei dena kontatzera, ia ez garen gehiegi guztitzen,
temperatura ona dago, beraz, ondo aguantatuko dugu hemen. Zuek segi hor, gero gatoz gehiagorekin. Gero arte, Nerea. Arria, Ander, zemo San Ferminetan, Iruñako lehenengo kuna. Ez dakit ikusi duzun gaur txupina zoan zen inguruan izan naiz. Zenbat jende zegoen. Udaletxeko plazan egoten da beti jende asko, baina gaur udaletxeko plazatik haratago ere zegoen jende ikaragarri pila. Eta zeo zere gertau da, baina hori kontatuko dugu beste egunen baten. Eta Arria eta Ander elordui, zemo zorre euritan, dantzan. Ander, zelera nomatezu. Julen, zuk lehen eguraldi ona, baina ikusten da zu, ezta? Hemen, kriston euri txaparra da, hasi da, mundu guzti etorri da hurbildua Iruñara gaur, San Ferminak ospatzeraren egun hontan, Euskaldunak, Europarrak, mundutarrak, baina bi falta izan dire, zuek biok eta eguzkie. Baina, gu hemen ibiko gara, ea erronka aurrera eman aldogun, eta, hau San Ferminak. Gora! Hemen ez tegiro, hemen balde bat egin bezala, aiko balio bezala zeok, eta ez tegiro, kriston zaparra haidik, eta, hemen zaila, atertzen duan. Baina badakizue beti, humor honez eta gora bihotzak! Gora bihotzak! San Ferminak festak esan dugu, eta musika jaialdiak, festivalak, ere bai, festivaleroak altzeretezuek. Ni azken aldin pixkat geixio bai. Eta data hauetan beti berdina gertatzait oso San Fermin zalea naiz, hori ere bai, eta orduan beti erabaki beharra BBK Live, Matkul ere Madrilen ospatzen gara jontan, eta San Ferminak orduan hortxegi, eta gaur ez batean ez bestian. Hemen txez, zuekin baino arki, guztua. Hau, beste festival bat. Hoi da, beste bat. Festa berri bat. Eta zein gozu aurten? San Fermin eta hurbildu bihar gauean. Hoi bai. Ze gehiago aukeratzen hasita, gehiago San Ferminetara edo gehiago musika jaialdietara egin du enbeitak? Duda barik San Ferminetara. Berez ez naiz oso musika jaialdi zalean, kontzertuak banan, egun baten bat, ondo, baina joan ara eta jendetza, talde bat, gero beste bat ez dakizuna zein dan, da beste bat, eta... Enbeita bezala, igual. Enaiz festival zalea, baina ez musika, bakarrik ez zinea, pelikulatik ikusten dutenen, aukeratu eta joan iten naiz, eta baina festa zalea bai. Herri txikitako festa gustatzen zaizkit, trikitixa gustatzen zait, dantzeitea ere bai, enaiz dantzari ona, baina, zuta zoroitzen, naizen emaialen... Beste festival batzuk. Beste festival batzuk. Oso bat pentsetan dut, ez? Festivaletara joateko kontzertuetara ordaintzen dugu sarrera dirutza bat, joaten gara, eta gero gure herriko jaietara dator berbena talde bat, 10 berzino jotzen ditu 80ko hamarkadako bi latzenen lastana gozategiren grandes éxitos eta behin batian Loiolan, eta hori da gure bizitzako gaurik onena orduan. Ez dakit ze puntotaraino merezi da ben hainbeste ordain. Mereziko du, ze Marito zuere fijatuko zinen, gaur egun jende asko eta asko mugitze dutela baita hemen Euskal Herrian dituen festivaleketa ere. Nire oso erromeri zalea naiz, adibidez festetan eta gehien gustatzean azkenan erromeria da, ez? Danetik jartzen dizutela eta hola. Baina egia da festivalak, bai, gero eta arrakasta gehiago izaten ari direla esango nukeranik. Edo modan jarri dira, edo hori da pixka cool, edo, ez? Euskal Herrian pila bat daude, batzutan entzute izutu baino, zerrendan ikusita pila bat, BBK Live, Azkena Rock, Boga Boga, Jazaldia... Euskal Herria zuzenean, EHZ. Pila bat, eta denak bete iten dira. Nik galdera badakat. Galdera. Erromerillak egara goratza bera. Lehenoko erromerillak gaur egungo festivalak bezala altzian? Zui asteburu baten tokatze bat zitzaizkizun, Australian Minxoriak lan batean akelarre eta igandean egan, festival kompleto bada, ez da? Ganda 300 festivala hortzeak azu. Minxoriak akelarre eta egan, komo te azken hau bakalau? Pues, nik irurek dakida zeintzuk diren. Baina egon zarete, haien kontzertuetan, bai. Akelarren bai, eta Minxoriak bai. Egan garai baten ez zegoen besterik. Julen, eske gauza bat esango izut, baina gaur, barkatu, iruroi, baina belaunaldi ez egiten. Gugea gaztena. Pentsa. Gugea gaztena. Hau da, Marta. Ni naiz gaztena. Kintoa gara? Ezkea kintoa. Bueno, hortxe. Ezkea kintoa. Eta guri berdin digu. Igual. Esate baterako, honintza, zu egontzara aditu batzuekin.
zakit aditu zertan diren zehazki, Bizitzan. bizitzare, begira ze polita hori. Bizitzan. Bizitza hontako aditu batzuekin aritu zara, oso krez pariman naiz berriz ere Bermeo inguruan. Bai, Bermion, Marisa eta Begoñagaz. Ai, Marisa eta Begoña. Eta, eureri galdetzen, euren garaian zelan zan musikaren kontu hau, erromerira joatea lantzan egitea, eta, beste behin, bizitza elekzio eder batzuk eman dizkigu. Beste arrakasta bat, onintza? Aurrea? Beste arrakasta handi bat, bermeotarrak aurrera. Gozen? Bermioko portuan, goizeko ordu bizetan. Marisa eta Begoña, zuek bermiotarrak, kantari abilek, musiki asko gustate jatzu zueri. Bide asko da zantzi. Da, dantzan ekeko zelako musiki. Ai, niri kubana. Zambak, Zambak. rumbek. Gaur eguneko elektronikoak eta horrek. Bueno, bai, alabidakot elektroniko, dorri gustatzen datzoiet dapat. Da ni alabizuten egin nire bera daulako kolokaten gauze nizuten nahi ara, da alabik emintzen dozt hori musiki berana. Da ni azten nahi bertan, jantzan da neu bera, da bera bebei neu bez. Nik tabletien erakutziko zuedez kanta batzuk gaur egunekoak eta iaz erizte jatzuen edo zehantza hartzetze zuen. Memi bat egiteko ez noa oso mantxo, sei kolektibo joegin aminduten atzo, Ronaldinho bezala ez begira eta iso. Me encantan. Bai. Hola nesko eraz berbetxi, da segidun para barik, hori da importanti. Aurkitzen da, loretxo bat. Ai bai, hori badake, letristeipai musiki, asko gustaz azten. Gustaitzen jazte, autonue, itanuna, Flamenkoa, me encanta. Honek doinu flamenkoa gatsa die dantzan eteko, bai, haingo zeunki ezuek dantzan. Nik esko movimentu, bai, hau, zagarra oztu, gero jan, eta muskile, bota. Oztu, jan, eta bota. Ole! Barkatu, baina hemen gaur bat emat flamenka baldin badao, ni naiz. Hori zuzara. Gaur nahoni, Nabarmen. sagarra hartu, A ber. oskain, bota, eta zapaldu. Ole! Aizu, ze bideo polita? Claro, claro. Euskeraz berbetan hola eta parau barik. Eta pareu barik, hola, gaztiek. Gero eurek esaten menone gaztiek hemen ungoak dieta Iruñakoak ze ederto euskelduneko lan kantuen da, dantzan posik. Bai. Izan zarete sekula talderen baten edo abeslari zehatzen baten oso jarraitzaileak, Galartza? Ez detola, naizek kapritxoso izan talden batekin denetari gustatzen zait, Baina, bueno, bai, mexikanak eta rancherak eta mamboak eta roka, baina, bueno, roka ere, rock and rolla, garai batekoa. Bai, Elvis-ta olakoak. Gaur egun gorik ez duzu asko dastatzen, Galartza? Bai, dastatu bai, hombre, zer? Ez que gero, a ber zer diozu, Galartza. Bai, gaur egun guak, Helenek eta etxean jartzen dituen. Ja, bueno, ondo. Bai, beste, nola, Janus Lester, Bizurekin dab, elkarrekin dab. Zuibilizara marito sekula, uda batean, plazaz plaza, kontzertuz kontzertu talde baten atzetik, edo, harrapautakoa. A ber ze esate deun, a ber ze esate deun. Gombidatuak gozoa daude gaur A ber ze esate deun. Nire harrapatzen duten horietakoa naiz. Piskat, entzutia gustatzen zaizu, dantzatzen nahi asko gustatzen zait, orduan edo zerrekin pozik. Baina azken aldin euskal taldea asko jarraitzen nahi naiz, eta badakit, adibidez Donostin, festetan eta egongo diela, piratetan, edo aste nagusita hor ja fitxauta dauzka. Zein, adibidez? Bueno, Entol Sarmiento eta jazaldian zetak ere aituko da, eta bueno, oso... Eta Janus, ere. Hane mauren izan ginenen, oso pozik zeola, oen gaztiak musikan oso modernoa eta egiten nahi zelako, eta... Niko bere ere kontentu dago. Oso kontentu. Orduan gure bai. Oso kontentu. Baina kontentu baldak ez zein dago noantxe bertan, gu baino kontentua musika entzunez zuzenean. Gu baino gehiago? Gu baino gehiago. Baina hori bai, urrazpian, gu hemen eseko daude. Eta nere amazo, BBK Live.
Nerea, esan behar dizut oso guapa zaudela, oso festivalera eta oso brillante. Niri horrela jarta gustatu zait, gainera lehenengo aldia da BBK Live-eran atorrela, eta, atondu naiz, bai, horixe. Alere, euria hasi du eta pixkat piztu gara, baina, jendeari ez zaigu korta. Hor dago jende guztia euripetan, gainera izaizkie txubaskeroak astu, guri bai, baina, alere, ambiente polita, jendez gainezka dago, jende oraindik ere iristen dabil, lehenengo eguna izateko bete eta aurreko egunetan ere, jende gehiago aurreko eta oraintxe hemen atzean kontzertua hemen 80 izena da, lehen Amaia eduki dugu, gero kartelera gaur da Florence and the Machine, The Chemical Brothers, Arca, Biar, Phoenix, The Blaze, larun batean Arctic Monkeys, oso kartelera berezia, mundu mailatik artistak datotu, lokalak ere ditugu, eta ikusten duzue, parrandan jarraituko dugu hemen, naiz eta euripean Bilbo gaude, beraz, alere arratsalde honetan ikusi dugu nola jendea iristen zegoen, akreditazioak hartu dituzten, eta bertan egun gara dena grabatzeko eta zuei erakusteko ikusi bideoa. Ordu gutxi falta dira BBK Live festivala hasteko. Jada jendez beteta dago Bilbo, atzerritarrak, gazteak, mundu mailan ezaguna den festivala gaur hasiko da. Guk akreditazioak lortu ditugu. Ikus dezagun zertan dabilen jendea. Hemen gauz, igongo gara pizkanaka elektrotxarangagaz, gora arte, gu voluntarioa gara, Londresa gara, orduan animatu behar zari oinez igoten aurten BBK Live-era, kriston ambientia ongo da bidetik, orduan hori. Hau da PDA eta QR batekin eskaneatu eta pasatzen diogu bere eguneko zarrera. BBK Live-era ondo pasatzea. Nondik zatoz? Lezdotik gan. Irundik, 3 egunak, eta ondo lagun batekin, eta hori. Donostitik nator. Eta, pixka bat hemen egotea lagunekin, eta superondo pasatzea nator, jazta. Bai, daka tiroa 3 eguneko agonoa, eta hori egongo naiz goian, kanpinean eta hola. Ze gauza dituzu ezinbestekoak direnak kanpinean egoteko? Alkia. Arropa, gehien bat, importanteena, eta pixka janaria eta hola. Where do you come from, girls? From Berlin. Ni irlandekoa naiz. Somos de Ecuador y venimos al BBK. Eh ben, nous on vient de Marseille, voilà. Madriatik gatoz, aupa BBK. 1, 2, 3... Arribiamo dell'Italia, viva BBK! Aupa! BBK Live hasi da gaur. Alright, inkomunikazioa. Gaur, bihar eta zergatik? Gusto bite zaitelako. Ni festivalera naiz, oso festivalera, eta BBK Live-en askotan egon izan naiz, eta lehenengoa dizkunitzanean ikusi nituen gaur daudenak Chemical Brothers. Anaiak, Chemical Anaiak. Hey girl! Euskaraz esan da, badiru diaiek ere erromeri talde bat dukaten, ez da, Chemical Anaiak. Chemical Anaiak. Por cierto, oso gutxi aipatu ditugu, bai, erromeriak, eta musika jaialdiak, baina Marito, txaranga badagoen tokian. Bai, guztiz ados, ni adio San Ferminetan gustatzen dena hori da, txarangen atzetik ibiltzea. Zuek eta hitzen zeatenean, Tolosan ere oien. Nuen nik esan nahi baina da. Julenek esaten du gauzak beti zeozeatik. Bai, beti asmo batekin. Buelta hori da. Oso krez banaiz? Beti? No da puntada zineta. Eta hori, josten dudala, beti ere alamur. Bueno, oso krez hori banaiz, Iker Galartzak egin behar digu orain breakdance pixka bat. Bai. Ez, Tomazan, ez, baina dantzari kuadrilla bat aurkeztuko dizuet. Guazen? Hora ikusten, bai, Galartzarekin. Guazen! Azera da eta. Bueno, Gabon, mutilak, zemu zaudete, ondo. Bueno, hemen ikuste dituzue. Ethan López, Enrique de Sousa, Brasildarra, eta Aner Ruiz. Hirukote honek dantza egiten du, Aner ja gaztexekoa da oraindik, baina zuek ja urteak dara matzazue dantzan. Ez da noiz hasi zineten? Bueno, ziginen oin dela 14 urte, 15 gutxi gora bera, eta hasi genuen esaten dute breakdance kalean egiten. Eta gero hortik aurrera, hasi gara egiten urbano, kontemporaneo, hainbat estilo, eta egiten duguna ahora, bada como fusio tipo bat, edo... Eta irakasleak ere bazarete, urteak dara matzazue? Ni dara matzat erdi bizitza klasak emoten, eta Aner da nire ikasi. Venga, vuelta berriz edo. Agur, agur! Gure txokorak, etxetera! Ona Galartza, negozio ona egin dugu gaur gauen ere. Bai. Jende jatorra, ekimena dukan jendea, eta gu baino harinagoa birena gainera. Aizue, gauza bat. Leno esan dezunean Galartzak breakdance inbertzula,
asusta bine. Pixatzen golpia dauket. Zozengo nune, Ui, bai horixe. Kapaza izango lehen zinak egiteko? Hoi igual, ez? Urrengoan ikusiko debori. Timbrea, konbidatua. Kontuz. Lehenengo, konbidatua hemen daukau. Marito, utziko diogu tokia libre. Zu sofara, Oiana? Bai. Oiana, bakizu sofatik nahi bezuna galdetzia dakauztela. Ados. Aurrera, mesedez! Gure bigarren! Bigarren ez, lehenengo! Oraindik lehenengo. Ugarte! Hola, Aroa. Kaixo, Aroa. Gabon, ongi etorri. Zer moduz? Ondo? Ez zaitu saludatu nahi. Eskerrik asko. Kau, guk ez dakigu. Zemoz? Ondo, eskerrik asko. Ondo, bakizu eta jokua zein dan. Bai. Gauza da, Aroak lanbide badauka. Oso ondo. Nik badakit, nire gonbidatu adalako, baina honintzak, Ikerrek, Oianak eta Julenek ez dakite. Orduan, jugera jola txikiak iten. Hola, lehenengo biztan, Oiana, ze lanbide dauka? Niri esan didate. Horko ez duzue sekula. Ez duzue asmatuko sekula. Sekula. Ez. Oiana? Baniko la bote pronto influencerra, esango nuka. Influencerra? Hala. Bueno, influencerra zea? Ez. Ondino ez. Iker? Dentista. Dentista atzokoa zan. Bai. Dentista Onintzak titaz. Zubigarren pistan. Onintza, berroengoan, lehenengoan ezer esan gabe? Barkuko kapitana. Ai, barkuko kapitana hartzea. Bai, dio? Bitu niraitza esan zan, benet. Ai, da. Zenongoa zarazu? Bermioko. Bermiotara. Julen? Boa. NASAko espaziontziei ITV-a pasatzen dira. Hola. Julen. Lehenengo pista. Guau, eske urdurik da. Venga, vale. Osondo. Aroak bizitza erraztu nahi digu. Bizitza erraztu nahi digu. Psikologoa. Ez da. Egiten ditu kantzontzillo erosoak. Bueno, gauzatzuk erosoa zuretzako dianak, beste batzuntzat, ez dira izango. Hori da, tamainoen arabera. Ez oze. Oiana? Ez dakit, pa. Kau, nik emotikonoak ikusitut, gure bihotzak ere. Pixkatera eta orduan, zapata oinetako erosoak iten ditu. Aroa, bueno, bigarren pista. Bueno, hanketako kailuak eta... Kroksak egiten. Ez, bigarren pista. Hasi eta txikitu gaitezke. Zer? Hasi eta txikitu gaitezke. Pilateseko. Berak, hasi edo txikitu. Pilateseko irakaslie. Hasi eta txikitu gaitzake. Kiropratikoa. Ez. Pilateseko irakaslie. Aroa, eske galduta da bizta. Ja, bai. Hirugarren pista. Eman pista hona? Hirugarren pista. Aizu pista oso onak ematen nahi naiz, bi pista bakarri azkat gau. Baina nik asmatuko ez. Nik asmatuko. Gure oinetara jarriko da. Gure oinetara? Guau, zapata saltzaile. Ez, garbitzailea! Zapata garbitzailea! Ez! Boa, nik ez dakit. Bajoak hartzen ditu. Bueno, laspiurren izango litzake ez, laspiur badakizu. Denda bat izan zala. Aroa, ez dute asmatuko, ez da nahitare. Orduan, Aroa Ugarte, zure lanbidea da... Ekintzailie nahi. Ekintzailie gaiztua da Aroa baitare. Ez que super gatza esan da. Ze ekintzaile, a ber. Ekintzailea. Bai. Titularra da, ekintzailea. Hori da. Bai. Emprendedora. Bai. Bai, hori da. Ekintzaile egonaz, pentsetan ekintzaile, klaro, a ber. Bai, emakume ekintzaile bada, baina koproiektu berritzaile eta original bat garatzen aritu dira. Bai. Beste irukin batera. Ba, guk basikamente... Esanzuk, alturakin zer ikusia dauka? Ba, batzuk oso urre ibilizari, nik baitzen dut ez takoiek. Eta guk daku proiektu bet, izena My Way Hits da. Eta daku zopzinuek takoie atarateko eta beste alture bat imitzeko. Osa, alzuokin zapata baten, 3 alture desberdin.
Prezio berean, hiru altura desberdin. Claro, orduan, altu eta handitu eta hazi eta txikitu egin. Zara, segun basoaz boda batera julenegaz. Oira! Beira, iruditan ikusten egean. Zuen nahi ikusten. Vale. Beitu? Bai. Jak? Osa, bizka magia, trukoa, ez da? Eso es, hori geure prototipue da, geukintzu irude impresorekaz. Bai, oza, bakarrik da prototipue hori ez du salduko, obviamente. Bai, erakusten dau, benetan funtzionaitzen dauela, eta gure mekanismoa hiru alturetara aldauelakin. Eta zuen arabera, zeren baitan erabaki genezake? Ba, gor, altua joango naiz, gor, ba, joango naiz. Jo, ba, ez da, adibidez, emakume asko ofizinera jun bierri zenien, kodigo de vestimenta espezifiko bat erun bidabie, barduen igual, ofizinera jun zenien, takoi altu egiten daubie, eta gero, kalera urtek, kalera urtekeran, gaur bezala, egual dionakin kalea teatzea, eta gero euroko bat hasten bada, eta kendu. Baina horrek zezen ikusirak eguraldi jakin takoi batek. Ez, hombre, ba, adibidez, udan. Inbier bat zukalien, edo ondartzara baldin bazoaz, ez? Bueno, bai, ondartzara, egia. Ondartzara bazoaz zu takoi altuxagoarekin, daia ondarretara geisterakoan, kendu, eta ja... Nik hori izan egin izun, udan adibidez, udan evento asko kitzaitugu, gauza asko iteko. Goizian zehala, ogia enostea. Evento. Evento. Segi beste evento batekin. Udarako beste evento bat. Jarritu dezaket. Elatua jatea juten zehala. Ogia! Beste evento bat. Ogia enostea evento. Ogia usteko takoia mutxata. Eta erdikoak zirkure joateko. Ego pixkat. Eta, eraman daitezke neurri desberdinetako takoiak, bolsoan, motxilan... Bai. Eramangarriak dira. Bai. Ez daukazu etxeraino joan beharrik, altuera aldatu eta... Hori da, neska asko, eskontzatara junkeran, graduazioe, tal, askotan txankletak eruten dauile bolsatan, gero azkanin kanbizeteko barduen honegaz, askoz be... Eta urnuekin izango da, bolsa handiak diseinatzea, takoiak sartzeko. Esan dizut, egun osoan zehar, irurak erabilelaik, Iru evento. Evento desberdinetako. Hau, dagoeneko martxan dago, salgai dauzkazue, gora bera dabiltzan takoiak, edo oraindik ere proiektua da, ze puntutan zaudute? Ondino ez dauz salgai, zetzik orain prototipue amaitzu du, hori ikusizoiena esan da prototipue, eta gero, ba hori, fabrikazioen bidu. Alicanteko zona handakuz fabrikek, zetzik hor zapata pila bat itzen da hori, pasada bata. Bai, ondino ez dauz salgai, bai, laster. Eta, bakazue, gutxo gora bera, jakin badakizuen noizateakoan, noizko fabrikakoan? Guk gudu urtie amaitzuterakoen, ja salgaio tira. Gabonetako! Gabonetako! Gara irosona, eta galdera importantena. Bai. Komodoa dia? Bai, klaro. Azkarin hori da, ozie, komoduak eta politzek esatia. Komoduak eta politzek? Eta merkeak? Bueno, hori ikusteko... Ez que, kau, daramatzazu, ia hiru zapata pare baten barruan sartuta. Ez, dira transformer moduko batzuk. Bai. Nei, ideia oso nahi dut zait. Honen, zuk, jantziko zen dituzke? Bai, praktikoa dela esan dut. Ikusi dikoan eukez modeloak eta zelakoak dago. Zelakoak ez ba. Monika bai. Bai, guztua gaina. Nik nahi eturrengoan ikustia, tako joi jantzita, breakdance egiten. Totalmente, bai. Gabonak baino lehen, ondoren, etorreko naiz. Nene, barkatu, ni naiz pentsatzen zer oraintxe deskubritu dugu, ze ogibide daukan edo izango duen, edo zer dalabile meintzat buruan aroak. Hau garatzeko egin duzu eta unibertsitatean ikerketaren bat, edo aritu zarete estudiatzen, edo okurritu zaizu, goazentako gora eta bera ibiltzera, eta horrekin zoazte aurrera. Ez, a ber, guk idea hau sortu zen, azkanien, nire beste hiru lagunek unibertsitateak berbetan, azkanien esperientzia asko dakuze antzekuek neska asko bizitzen dago ialako esperientzia, jaizetan urten eta gero etzera zapata barik aiegaz itzik takoikazia erremendataz dauz. Bai, alaxe da. Ez que haulan da. Da hori, gure karreriek estu dizegune emprendimentoru buruz due, barduen, esan duen, modi gustaten dazku, hau arazue daku, Indezan zuz, Obetu, ez, patenteak eta ere, inberko dia, egiten akau zen. Bai, patenteak, bai.
Bai. Enpresa handin bat igual etorriko zeizu eta arrast. Ara, etorko da, Ez, zuela patentatu hau, Bai. Guk ez dudako ja, horre bai, Bilboko enpresa batek gaztaz be biharrien, patentateko hori be bai, ja. Aizue, ze neska eder dauzkagun Euskal Herrian, Azkarrak, bizkorrak, Bizkorrak. Pentsate dutenak, Pentsatu eta praktikak, oso praktikak. Aroa, Ugarte. Eskerrik asko. Badez, pista jarraitzeko izenen bat badaukazue, nora jo beharko luke, gabonetan takoi gora beratxu hauek oparitu nahi dituzkena? Instagramen da myway_hills. myway_hills. Hills. Oso ondo. Vale, oso ondo. Aroa, eskerrik asko. Sorte hon, eta gabonetan tako joiek probatitugun. Bai, eixe, eskerrik asko Aroa. Eta guai nola ez gorriz eta txuriz eta gorriz hau jantzita eta noagoaz San Ferminetara. Bertan ditugu Arria eta Ander Elordui. Zakuarekin erronkaiteko prest. Ander, Arria, Gabon. Bueno, hemen euria hauntxe gelditu eginda, giroa horrendik animoso San Ferminetako lehen egun honetan. Pozik, orduan, Ander, mikroa igual piztu. Hiru neska hartu. Bai, orain. Oso. Bai. Bueno, hiru neska hartu ditugu erronka egiteko ben San Ferminetako lehen egunean. Gogoratuko dugu, Uxurdinen 34 segundu egin zituztela. 34. Hiru Juan eta Tori Arria. Bueno, nola ikusten dituzu neska hauek? Bueno, ez dakinik ze maia emago dute, baina egualdi ez da honena, hemen guztia da, zorua, baina, bueno, aldan kontu zibili behintzat, eta minik hartu dabe, eta aldan azkarren aitea, Bueno, hasiko gara probagar ja, hauria berriro etorri baino lehen, eta neskak, irantu zu hasiko zara? Bai. Vale, hartu zakua, gu hemen prest, hartu lepuan kontra hartu, da pizka makurtu bai. Vale, pizka makurtu, asko da. Kontuz aurrera edo atzera erori da. Hiru, bi, bat, venga, ekin. Jota zu, minik hartu gabe. Azkarra ira, kontuz. Lurra, labaina do. Buelta asko dira, iskin. Erori gabe. Hori, Arria, ondo, Arria. Arria, oso ondo. Zakuak ditu 25 kilo gogoratu, 25 kiloko karga bizkarrean defonatu. Zema metro? 102. Oso ondo, gorak hori. Hau bairantzu! Azken itzulia du. Oso ondo. Eta, denbora! Venga, 37. 36 nik, hori konprobatu berko guirantzu. Zer moduz? Ongi. Gustora? Bai, nekatuta. Gogorra da, azkenen. Bueno, baina, proba polita egin dozu. Bai. Ja, erortzen naiz, baina ongi. Iruñako? Oso fuerte ertzia, bestela pixkenaka atzea eroitzen da, Bueno, Iruñako lehenengo marka. Orain, neskak, itxasnez, zuzaiatuko zara, etorri, venga. Sakua hartuko dugu. Itxasne dijo. Venga, itxasne. Eldu fuerte sakuari, Vale, hau itxasne. Sakua pisutxu. Bai. Pisutxu dago sakua? Bai. Vale, gu hemen prest, kronometroa jartzeko, 3, 2, 1, denbora! Venga, itxasne. Ui, itxasne. Aupa! Itxasne, bai. Betire itxaskia, betire. Itxas aurreko azan, hau itxasne da. Kontuz, volta, ondo. Vale, zuzen, oso ondo. Kau, badakizu San Ferminetan zezenak ere euria baldima erosteko arriskuak gehiago izatu dutela. Ondo. Bigarren volta eta 20 segundu. Venga, azkena. Buah, itxasne. Tope zaude, itxasne. Aupa, itxasne. Festetako lehenengo eguna oraindik igerri da, nabaritzen da hori. Venga, azkena, be, itxasne. Denbora! Oso da, itxasne. Lau. Hortxe, 3 lau. Etorri ona. Bea da. 34, nik hemen 33, bueno, hori konprobatu berko gu, baina itxasne, kriston marka egin duzu. Nekatuta dago. Ai, ama. Horen jaiako 8 azteko, ezta? Bai. Hau da, festak azteko Bueno, modua, platoan ikusten dozu hemen giroa animatuta dago naiz eta euria egin, eta arratsaldean ni ere hemen izan naiz buruandekin. Beraz, bueno, goazen bideo ikustera. Venga. Guazen.
Bueno, ikusten duzue gaur hasten dugu hemen Iruñan San Fermina. Aupa San Fermin! Bueno, eta nondik zatozte? Italia! Bilabatik. Iruñarra. De Perú! From Italy. India! De Teruel. Jardine. Arratxa León. Ze moduz hasi dugu gaur San Fermin jaiak? Pues oso ongi, benetan ongi, oinezen egon gara txupinazo alternatiboa ikusten, eta orain erraldoietan umeekin. Eta zer da San Fermin jaietatik gehien gustatzen datzuna? Dena, eguna, musika, giroa... Fora San Fermin! Lunaren San Fermin, zuzaitu patron, entzendo gure horia, entzendo entranazun. Viva San Fermin! Viva! Fora San Fermin! Fora! Txupinazon nago zara? Bai, noski. Ba, ez zaude oso zikina. Ja, baina aldatu egin naiz. Bale, orduan, txupinazotik irten eta aldatu behar gara. Bai, noski. Bueno, eta hau gertatzen da, txupinazora basoaz. Oso ongi. Txikienak ere gustora? Bai. Eta zer da gehien gustatzen zaizuena jaietatik? Erraldoiak eta... Ba, etor zaitezte Iruñara, guaia da. Ondo pasatzera. Etorri Iruñara eta gora bihotza! Ez egin txoriak buruan, hankaka indean nio nahi badezu, nire gainean. Bueno, ba, hemen gelditzen gara gu. Gora San Fermin! Gora San Fermin! Iruñan gaur lehendabiziko eguna txupinazoa botata, eta gero ja bihar hasiko gara lehendabiziko entzierroak eta ematen ETV baten. Hoi! Zuzenean! Timbrea! Aterako gara, bigarren... Bronka txiki badakala norbaitek. Gonbidatuen bila. Txopiskat, hartu ezaket... Zer hartu? Mese. Zer? Hartu. Venga, gozen. Ba! No vale, espano, Zure zetik. A ver. Gozen. Hola, eurek. Oraintxe ikusiko dituzuen doaiak soinua jotzeko. Bueno. A ver, vamos. Ai, hemen fresko gaude. Ikaragarria. No vale, gauza tengo dugu. A ver, zein nahizu. Ya está, así gea, zein nahizu. Lehen ensaioan, Bai. lehenengo aldiz, hartu dut, edo jarri dut, edo jantzi dut, trikitixa bat, lehen ensaioan. Hau da nere bigarren aldia, trikitixa bat soinean duan. Hori da gezurra. Ez, benetan? Ez da gia. Ez da sinisten. Zuek fiatu, da bigarren aldia, trikitixa bat. A ver, orduan, zein barret. saiatuko naiz, gozategiren kanta bat jotzen, eta zuk asmatu beharko duzu zer esti den. Prest daude? Venga. Vale. Zer besti? Astelena biharamun. Barkatuen ere tonuatik. Astelena biharamun. Ondo hasi naiz, Hola da, Ez dut ondo bukatu. Baina hori zan. Hori. Eta galdera badakazuretzako. Bota. Zeratik jartzen zu arpei hori? Zer arpei? Hola, kakarpeia bezala, hola. Baitu, jo berri? Gozategi, zatozte, gozategi hori etorri. Gozategiko asieren zizkigo. Ongi etorri, mutilak. Eta eskanak sartu zarete. Ongi etorri, zemos. Ondo hasia, Ondo hasia, baino. Ez da, erresa ematen du, zure behatzetan ikusita, tramankulo honek erresa ematen du, eta gero ez da, Ez da. Bakoitza bere, horre hitz egitea erresa emate, baina hitzako erresa, baina netzako ez erresa. Hitz egitea, denontzako da, ez? Baina mikroan aurren ez. Nik galdera bat, ikusi aldezu ze arpei jarri duen. Baina, venga, beste gaztika. Ez dizu erantzun. Zailagoa, orain joko dut bat zailagoa. A ber, behaiek asmatzuten. Zuek asmatu mesedez. Boa. Sekulako kanta. Baitu arpeia, kakarpeia. Jode. No, Jose. Gozategirekin gozaten barura. Bueno, gutxi asko, hau, ni bitot gainetik bada kendu ingo. Bai, mesedez, baina... Eta jodezala, jotekotan soinua beste batek. Ez den sinisten, lehenengo aldian hartzen. Ai, ene. Hemen dituzue, onintza, Iker Galartza eta Oiana. Maritorena, hori da. Zuentzat, mutilak, Asier eta Inigo, zer da? Udara zer da? Udara. Udan gaude, konturatu zarete. Gure temporada. Oporrik ez? Gure temporada. Zuen enpresa martxan jartzeko? Baina pila, lana egite dugu, baina pila jartzen dugu eta temporada honen zaila dutekea. Eta horrek zesan nahi dut, zuen temporadala eta oporrik ez dakazuela. Oporrik ez daukagu eta
urteak aurre egiten den bezala, kontuatzen da estenatoki batea. Igotzia sekulako privilegioa dela, eta gero eta konstientea baza privilegio hortaz. Eta orduan uda hilatzen danien, nola baite harima piztu iten da. Hori honi igual ezain beste, Urdiainen negua oso gogorra da. Bale, negua gogorra da. Urdiainen oso gogorra da. Eta orduan udak beste kolore badauka, beste jende asko zebe alaiago bizi da, eta egia. Horrekin duzu nahi gabe, konparaketa txiki bat, meteorologiaz esango dugu, baina plazaz plaza jendea aldatzen da, erromeri batean, provintzia batean edo bestean egon, Asier? Euskal Herrian? Hoxe, aldatzen jala, bai. Naparro baldea juta demazea, aztak irten batzu dia. Gipuzkoan baude, hausok, aztak irten adiana, baina hauena esakaratu da. Naparrena, esan nahi duzu. Dantzaiteko modueke diferente. Bai? Zeinek, hobeto. Diferente. Desberdin. Ondo gozategi. Eta Bizkaialdian ez dira dantzariak. Ui, ba! Ez dira dantzariak, aurten dantza gehien egin duena, Bizkaian egin due. Fandango eta harina hasi, eta fandango egiten, holetan jo genuen, eta izugarri esan zan, tanak, ez da bate libratu. Hori, gu zerbait esatea deunen, beti kontrakoa gertatzea. Da hori jartzea deunen. Zuek ezagutzen dituzue, Onitza eta Iker, gozategikoak dira, soinua eta bajoa jotzeute. Leheneko aldiz gaur hementxe. Bizkaia, behin ere egin duzu dantzarik hauekin, plazan? Asko. Bai. Asko eta urte askotan. Zelen esan diguzuka, oneretzako emenestazio musutxue izan zeina, musu batzuk emanak gero, bigarren esingela. Bigarren jite, gu gato Eusko Jaurlaritzak dio. Dirurik ez dagoela. Eta bai, hortikona urte askotan, eta, bolada askotan egon gara gozategi egondan plaza askotan. Eta, anekdotaik behaien kantuak entzunez, erromeri baten edo? Ez, baina, oindala urte asko eurek astut egongo ziren, zehon dino Ainoa Betaldien egoan, musikera etorri ziren, dagu bertzotan, eta ni bertzotan hasi eta astu. En blanco geratu nintzen. Gero, egun ez dakizerra, maitu zan gure zatiz eta etorri zan Asier desaskun, oainik egingo de bertzotan dagu pentsetan, bai benetan egingo de, eta keba, ez bane. Nik ezautu ditu, pentsa, Urdiainen festetan, eguerdin jotzen. Nik izango nintzen, umea, 15-16 urte, eta behak gazti, nio zartxeguak dira, hemen belaunaldiak eta aipaze asko gustatzen zaigu, galartza. Eta zeinek esan, 30 urte, gero hemen alkarrekin nengo ginenik. 30 urte baino gehiago, zanua, ala jote oinegan diskoik eta makitik eta esare ingabe genugan guk. Manito, hemen ari gara bakoitzak bere bizipenak eta kontatzen gozategirekin. Zuri tokatu zaizu plazaren bat, gozategirekin, kontzerturen bat, zerbait berezia, zerbait kontatzeko modu bat? Ja, hola berezia ez dut gogoratzen, azkeneko Tolosan entzun ditun duela gutxi, iaz ez da maiatza ekaina aldera izan zen, eta ni adibidez euskerako irakaslea naiz, eta askotan aipatzen detenean nor-nori nork, eta holakoak edo, jende askok edo ikasle askok beti abestu iten dute nor-nori nork, eta, politia izaten da ez, ikasleentzat erreferentzia hori. Gure ama ere da euskaltegiko irakaslea, eta amak jartzen zigun gu umea ginela radiokasetean, begira, ikasle izan jartzen dieten, nor-nori nork! Eta kantatzen genuen hori etxean, gero esate ditu hor hitz batzuk, jode, eta ez dakiz. Bai, hori igual. Nik uste, gaztetan, entzuten genitun, abestiaik, orain bereien kontzertu bateak urtezea, eta 16, 17, 18 urteko gaztiak, nola letrak bakizkien porru patata nola abesten duen euskal selekzioa, eta abesti bat, hola bat gehatu alako. Abesti askota, eta jende gaztez nola betetzen dituen plazak. Ez diala, hoxe jubilatu entzako geratu dira entzak. Ez. Zue badaukazu sentitzen duzuen horait ere ardura hori, jode, izan zaretela, eta berriz ere aterako ditugu belaunaldiak, belaunaldi askoren soinu banda, eta oraindik ere datozen gazteenetan ere badaukazuela parterik horren, zagit, bertigorik edo sentitu duzue, ardura hori? Bertigoa ez, arrotasuna bai. 2 urte geldik garen pandemia gara baina lehenko urten berriz azaldu guinanen, bazirudin talde berri bat sortu zela, eta ikusi gendun jende gaztiak, leheno gaztia etortzen, baina bain gaztetxo, baina umetatik anazita, nola gure letra danak abeste dituen, eta leheno oain dela 20 urte, oain dela 16 urte indako abestik, oain
nola jarri diak. Nik esan behar dizuet, zestuan, 19-20 urteko bi mutil, zuen jirak guztila intzuela aurreko udaran. Kontzertuz. Guztila. Instagramen ikusten ditu bakoitzean, gozategi ez dakinun. Gozategi bestia dira, ez pasatzea hemen. Zuek etxera iritsiko zarete, ez plazak gainera betetze dituzuen bezala beteta, eta hori ikusita, vitamina pixka batekin bueltatuko zaretera alegia etxera. Nik uste dut gaur egun erantzunkizun bezala ez dugula hori bizitzen. Nik uste dut gaitasuna momentu honetan daukagun edadeangatik eta pasatu ditugun urtiek pasatuta gio, nola baitere esateko, ze suerte daukagun gaur egune estenatoki batea igotzeko aukera izatea. Eta gio talde bat ez da musika hori batzuk elkartzen diela eta horre zerbait jotzen dutela elkarrekin. Talde bat pertsona multzo bada elkartzen dienak eta hori ondo engrasatuta balimado hor disfrutatu duzu. Eta gure teknikariak, Asier Ercilak askotan esaten du, harrek esperientzia handia dauka, beste talde batzukin da ibili izan dago eta esan dago. Talde honetan, afaita faten ganien, berdin da noren onduen jarri. Eta hori nik uste termometro oso polita dela, nolabaiteko esanguratsua da, ez? Infrastruktura bat dago eta hori ondo engrasota dagoela, momentu honetan hor gabiltza. Ez da gertatzen gaur Asierren aldamenean tokatu zaiba eta bueno, afaldu behar ez. Asierren aldamenean ere pozik. Hori gauero gertatzen zaite ben Julenekin, baina, bueno, ez da zer pasatzen Julen, ondo emategea eta matxegea. Orduan, hemen izketan egia, galdera batetik bestea, baina galdera sorpresa badakane, zuentzak. Hemen kanpora. Abertan bat! Beti kanpora? Hemen kanpotik iritzte, bueno. Hemen ba, galdera. Arrantzaldeon bikote, ze martxan, hemen nere galdera. Bueno, hainbeste urte eta hainbeste plazatan ibili ondoren, badakazue plazaren bat begiz jotzeko aukerek izan ez dezuena? Bueno, hortxe galdera. Ondo segi eta besarkada bat. Gerriazko Aitzol! Galdera osona! Plazaren bat geratzen zaizu oraindik ere zapaltzeko? Lehenko urtean etorri bilma ginean esango genizuen baietz. Aurten, ez dakau. Zestuan jodezue? Getari jo gendun lehenko urtean. Bizitzan aurreneko aldiz. Oriotarrak izan da taldeko asko, igual esango zuten, geta jarrek esango zuten. Zergatik ez dakidu baino, Euskal Herri guztien herri guztiek hartzen genuen jodeun herri guztietan jodeu. O lehenungo geruo, o behin, o bitan, o bostetan, o amarretan. Eta getarin ez gendun jo, eta arantza hori bagen eukan eta ia ez ditu ziguten eta gutzako izan zen, listo, ja musika usteko mongo. Zestuan jodezue? Zestuan bai? Ai, nien egon orduan. No, Madrilen beti ezin da. Por cierto, joduzue plaza askotan, joduzue festa askotan, joduzue zirkoren batean? Ja, hori izan behar nizun, lehenko urten, abebidez, bi urte geldik egon da geho, lehenko urten kontzertuko puru handi jain genuen. Eta horken bintzan, 45, 46, 47, eta hauek aurreokon eta aurreokon jo gendun zirkon, eta lehenko urten jo nahi izan gendun zirko, baina etziguen utzi. Ua, Iker! Berroita behatzi gen euskan da, berroita marbeten egin dituen da. Gainetik kendu ezinik. Zirko etxe aurren plantatze hori hona guztun, eta igual da noiz egin aurten behan du etorri zeate. Ja, baltzoazte, alditze honen, igual bostazte pasata gero. Baltzoazte. Eta bai, egia esan, pandemia garaian zoragarri izan zen, guk 150 marrean, baina, bueno, lan egin denezaken, baina kontzertu egite zintzanin, eta kanpoan etzan festaik. Eta hor dut nik uste esperientzi zoragarria izan zela, gero gabonetan berriz errepikatu genduna, eta iaz ez da, aurten ninbeiu, amabi fetxa hotzen bat, amalago, osea, oain ustailan, abuztun ez dakiz zenbat, urte zenbat esan dek, berrogeita. Aurten ninbeiu, Iker. Hemen testigun aurren. Ingo aldeu. Graba, aurten ninbeiu. Ingo aldeu. Bai. Hori jon, ez da? Abuztuan. Etxeko zapatila jantzitak iztea eta. Eta, hori gozu. Hori jon, gure zirkoan etxeko zapatila jantzita. Hala ingo aldezu. Ez du ingo. Presumido da, bai. Beste galdera bat? Kanpotik? Beste galdera bat, beste norbaitek bidali nahi izan dizuna, mutilak? Pipi. Asier hori jotarra, ni bezala xe. Inigo, urdiaingo zakandarra, nire ama, etxarriko zakandarra bezala xe. Bi pikote paregabe.
Zeite zior pareja. A ver, galdera ba, Inigo, nola krista aguantatzen gain beste urte, aldamen indakak beste hori. Hasierentzako, hasier. Zene irabazi ordu kontxa urten, krista bada alde, nitu diketzeka. Ondo pasaga, aio! Polita galdera! Asierrek erantzun du, hori jok. Baina, gracias, erantzuna. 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 Bai, nik pentsatu behar. Asko pentsatu behar duzu? Ez. Nola aguantatzen zuen? Ez. Nik uste dut gauza handiena hoi dala, pentsatu berrik ez tekatela. Lehen esan duten bezala, irrikitan gaudela, berriz ere eszenaria igotzeko. Eta elkarrez autu ginduen egunien, ensaiotxo bat genuen, nik bajo hartu nuen, behar triki hartu zuen, eta lehendabiziko nota jota bezain pronto gozatu genuen, jotze hortan. Eta kantu hori bukatu genuenean, esan genuen, Asier, segitu inberdu. Musika egiten segitu berdu, eta zerbait, egunen batien, argi espaldima dago, esan, eta... Eta garrizun niri hori zan, juntatu geha musikak batzen gaitulako, disfrutatzea deulako. Disfrutatzea uste joan momentun, utzingo dugu, azartu gabe. Eta nik jaren joan baldintza zan, duda txikinare, aurrengo segundun aurpegia. Hori... Osa, esan dizkiozue horrela... Sekretua hori da? Elkarri arpegira gauza importanteak esan dizkiozue. Segitun esan da. Segitun esan da menezu bestea gauza txiki gatzea. Hori gordatzen jute zanen... Ez da pelota egiten. Hori da. Ez da bolarik egiten, ez? Motxila bete eta motxila eta dudak eta gauzak eta ez. Dana garbi. Eta 30 urte. 30 urte? Arpegira? Nogales, zuk zerbait esan behar bali mediazu, esan. Bueno, Arpegira, Julen... Eta azkar. Mutilak, herri kirolak probatu duzue? Sekula herri kirolik? Txikitan, nire izan. Txikitan. Eta gaur egun harria etorri eta zaku bat jarriko balizue bizkar gainean, lepo gainean? Bai? Bai? Mugitzen du? Guaitak esaten zen, Perurena ikusi, harria jasotzen, eta 300 kiloko harria hartu, eta tapa, gora. Eta gero, tapa, lurrea da. Kolokatzak! Antxatuta jabari zen lurrea, kolokatzak! Ez utzi trasteak hor lurrean, besterik gabe. Bueno, orain, 300 kilo erez. 300. Baina batzu batzuk... Ez, 25. Orain 40 igual, Guengo erronkan berroge. Bueno, Ander eta Harria esan zuek, zema kilo mugitu beharko ditugu. San Ferminetako Iruñeko erronkan, aurrera. Hau, kaixo gabon bikote hemen, 25 kiloko sakua mogituko dugu, sakuak busti dire, eta hori baino pisu gehiago hartu dabe, orduan 40koagaz, zai ikusiko dugu. Baina, Harria, nore karri dugu ona? Bueno, bai, lehengoan ere usurbilen arazua izan ginen, euskatu inzitzaigun, eta gaur 40koa berria hor daukagu, baina zorua ez dago oso ondo, eta minik hartu baino hobeto da ondo bukatzia, eta bueno, 25 guen ingo dugu. Bueno, Felix, jaiak ondo? Ondo, gora San Fermin. Ari. Bueno, gu hemen, proba hasiko gara. Hortik, bota nahi dozue puntuari esiren bat, zenbat segundutan ibiliko da? Nik esango dut, 35. Nik 31 segundu, gozategik urte adina. Zuek? Egin apustu. Bale, bueno, hori ikustera goaz. Harria, saku hartu, nik kronometroa hartuko dut, eta hemen prest. A ber, Felix, hemen gure Iruñako lehiakidea. Bale, Felix. Eldu fuerte, Felix? Pisutxu. Ui, Felix. Bai, mono. 3, 2, Felix! 1, denbora! Suave! Felix, bia. Lasai, suave. Kanta egidazu. Buelta. Guztia da, eta peligroso xamara, Muy bien. Oso ondo. Tranquilo, sin caerse. Sin caerse. Ondo, segi, Felix. Felix, soltatu. Felix, bete horreko akaputu. Aizu, naiko ondo aida, Vuelta, venga, erdia egin du ya Felixek. Oso ondo, oto. Nahikoa Felix behintzat badu, Hogeita mabos, nik esan detena. Venga, azkena. Hortxe. Pozik ari da, Berroge. Importante. Esto hain txarto, Ritmo nian dijoa. Txikiteo, hain da. Ya. Hola, Felix. Felix, hala, Felix empezan nahi du. Gatzen hau, segitzen. Zema demaindu? Felix, geratu. Felix, bukatu da. Se acabó. Felix. Segi. Oso ondo, Felix. 39 segundu. Bueno, Felix, 4 buelta egin dituzu.
Ondo, ez da? Rekorda. Aria, zuzan ikusi dezu. Ondo, bakizu guztia da, eta, bueno, alein egin ditu, eta, bueno, 25 kilokoa, 40 beste gauza bat izango da, baina gaur hau zeon, da, behintzat, zozea azaldu da, Hori, eta naiz eta zorue guztit egon, lau buelta indoguz, hirugarrenan mostu guk, 38 eta 88, ez, 38, justo, segundu. Bueno, hori da, hemen Iruñan gaur jarri dugun erronka, eskerrik asko Felix, eta astelenean lesakan izango gara, bertan ere Sanferminak direlako. Bai, alaxe da, bai. Eskerrik asko, Ander, Arria eta Felix. Felix bukazta zuela. Hori da, gabon pasa. Agur! Gaur, rekor bat ere egin du nola baitere? Rekorra egin du, lau bueltakin. Lau buelta eman dituelako. Urrengo datak, urrengo plazak, urrengo kontzertuak emanaldiak noiz izango ditugu mutilak? Bihar bertan. Bihar ondo hainen. Eta gero Mutriku, Mendaro, Astigarraga... Mutriku ze madaren eta gero? Bai. Zuzen du, igual lan izango ez. Eta gero, sartu nonbait. Sartu behiratu Instagramen, edo mugiko zareak. Facebooken, Instagramen? Instagramen, Facebooken, bai, hortxe azkazte. Eta duela 31 urte bezala bihar emango duzuen kontzertuan ere benetan esan, Gozatu egingo duzu hasia. Bai. Azkeneko bizaioen ditugu araian larun bate hostialen, eta larun batean araian eta iganden lasarten da. Lasarten jetxekin janen danak den zerbait berezia sortzea. Kanta behar kontzituzu, baina herri bakoitzen kontzertu bakoitza ezberdina da, eta... Egia da? Zatik dira gozatik. Ja, abizena ere, etorri zaizue, goiti bera, baina apropos etorri zaizue, Plaza batien elkartzen direnean 16, 18, 20, 30, 40, 50, 60, urteko jendeak dana bertan elkartzen dienien eta ikusten dituzunen danak gauza ekintza batera egiten. Horrek sekulako indarra sortzen du plazan. Eskerrik asko, Gozategi, eskerrik asko Nintza, eskerrik asko Iker, eskerrik asko Jana, eskerrik asko Julen. Baita zaitut, bai jo, azken orduko albiste daukat, bai hoxe. Arpeira beira, arpeira beira, esan arpeira, Bai, bakizu zer? Esate jate, bihar ere, eguzkiateako dela, Zarautze! Eskerrik asko! Astelen arte! Agur! Aio! Gora bihotza! Gora bihotza! Agur!